Arriondo ondo guztiak arakatu zituzten, landare guztiak aztertu zituzten, zaguzarren egal urduriei ere begira geratu ziren. Petiri, garrazilatza egiten zuen ume galduaren aitak, azaldu eginen zen amaraun ertzean zain zegoen armi arma, makillen beldurrez eskutatuko zen, ozto handiaren azpian igela, hartzen bat atzealdeko zangoetan zutitu, eta aldenduko zen lauazka gainerako animaliak ere usatuaz. Petziri, petziri! Lastargiak izioto zituzten gauean bilatzailek. Izarrak banan-banan azaldu ziren. Albisterik ekarri gabe. Gero, akiturik, amore emanda, erriran tzitzule ziren. Likiko etxaietako baten atarian, lastargien argitan. Urloi junak ziren begira oro eta hile oraileko aur bat zengoen urlo haien sakonean. Pagolako, muskildiko, urdinarbeko, etxarriko, eskiula eta barkoseko mutilak ez ziren ligiko borta itzin, hartan geratu. Samarietako igo eta joan ziren, bihotza mauleko gaztelupeko ziega bezain utzik. Etzen paretik iragaten zirelarik, etxe barruetako argitasuna izar, igartzen zuten leio zirrikituetarik. Norbait iraganaz edo eriotsaz mintso agian, han barruan. Beste norbaitek iziltzeko esanen zion heldu bada, otoitz egiteko tenorea zela. Zutondoko kadiretan eserita zeuden apika. Zulama dorpei begira eta oroito, oroitu, oroitu egiten zuten besterik ezinean. Atrietako sakurrek, ferra eta lauazka otzaka ditzean, zaunka eta aginka eginen zioten gauari.